Well, we carry on with our conversations concerning Free Palestine TV, and well, I found a guy who's wearing this flag and the true Syrian flag. First of all, I would like to ask you, I will ask you in Basque, in our mother tongue, why are you here and, well, what's your opinion towards the Spanish regime by Pedro Sánchez? Zein da zure iritzia Pedro Sánchezen gobernuaren gainean eta Palestinarekiko erakutsi duen jarrera polemiko honetaz? Bueno, ba, beste behin ere, Espainiako gobernuak Europarekin eta Estatu Batuekin lerrokatzen da, itxurakeria besterik ez du egiten, esan zuen flotilla defendatuko zuela, itxurakeria izan da, ze egitan ikusi duguna da ekintzetara ez direla pasatu, flotilla ez dute babestu. Orokorrean Espainia gobernuak jarraitzen du tratuak egiten Israelekin, jarraitzen ditu armak erosten entitate sionistari. Europarekin lerrokatzen da zentzu horretan, hitzetatik haratago ez da pasatzen, ekintzetara ez da pasatzen, ez dio Israeli boikot bat zuzenean egiten, eta hori da Palestinar herriak behar duena. Palestinar hipokrisia, ez da? Hipokrisia besterik ez da, eta ez dauka beste zentzurik beraiek daukaten kaka guztia estaltzea besterik ez dela. Daukaten mafia guztia hor sartuta besterik ez dela. Gainera, horretaz gain, Euskal Herritarra izan da, hemen badakigu zer den PSOE, sufritu dugu PSOE, sufritu dugu GAL, hemen herritarra gudariak erail ditu, GALek, PSOEk, eta orain egiten ari dena da lerrokatzen da terroristekin, eta jarraitzen du horrek egiten duena da palestinar herria, entitate sionistak palestinar herria jarraitzen hiltzea, erailtzen. Ados, Genozida aurrera jarraitzen du. Eta Espainiar erregimena terroristekin aliatzen dela aipatu duzu, ez soilik entitate sionistan, baizik eta Sirian ere, ez da? Sirian be bai. Abalos ikusi izan dugu orain Jolanirekin. Bai. Zer deritzozu horri? Ez daukala inungo zentzurik Daesheko tipo batek orain Europa guztiekin, Europako dirigente guztiekin eskua ematea. Siria izan da arabiarrek eduki duten azken herri soberanoa, hori galdu da, horregatik gatoz hemen Siriako benetazko banderarekin, eta hori hemen Euskal Herritik herri zapaldu guztiak defendatzen jarraituko ditugu. Oso ondo, mila esker, Zeuei, Xurika animo.